Jakinek maiatzean kultur kontsumoari buruz antolatutako jardunaldia dauka oinarri 226. Zenbakiak. Hain zuzen, Siadeko ikerketa elkarteak Elkar Fundazioarentzat egindako ikerketa du abia puntu. Monografikoarekin hasteko, Juanjo Ayur Dornosoro, Siadekoko zuzendariak ikerketaren datu nagusiak dakazkigu artikulu eginda. Ondoren, hasteko Jose Mari Sors, Elkar Fundazioko lehendakariaren lehen irakurketa bat dator datuei buruz. Eta ondoren artikulu nagusia Josu Amezaga soziologoarena. Hain zuzen, ikerketaren datuak gurutzatzen ditu azken urteetan egin diren ikerketa soziolinguistiko nagusiekin. Eta hortik ondorio nagusia oro har euskararen eta euskal kulturaren ahuleziak zein diren. Ondoren, Arantxa Iturbe kazetariak sortzaileak erdigunera ekarri eta produkzioaren kalitatea bermatu behar dela. Azpimarratzen du. Gorka Arres editoreak Ezkor euskarazko kulturaren legea aldarrikatzen du. Eta azkenik, Olatzosa Elkarreko arduradunak itun bat eskatzen du eragile eta erakundeen artean. Zenbakiaren beste atal nagusian, Joan Mari Torrealdaik 1976 urtero liburuntzari buruz egiten duen azterketa dator. 2016 datuek erakusten dute batetik produkzioak behera egin duela eta bestetik ikasmaterial gitzaren alorrean bereziki Euskal Herritik kanpoko argitaletxeek gero eta indar handiagoa dutela. Azkenik, zenbakiro bezala, egunen gurpilean atala. Itziar Ugarte, kulturaz, Jaime Altuna, soziolinguistikaz eta Ignacio Aiestaran, munduaz eta Euskal Herriaz. Eta kontrazalean, Unai Iturriagaren irudi ironikoa. Poliki irakurri eta ondo bizi.